Latina edo emakume latinoamerikarra esaten badizu? Musika emakume. Asia esaten badizu? Baina, korea da. Zer bulbratzen zaizu, kristautasuna esaten badizu? Zer bulbratzen zaizu, musulmana esaten badizu? Kaltikan baldin bada da, depende itxura eta galdura matutela bada. Afrika esaten badizu? Jende pobra da, azkeneko, ehuneko zenbateko dela uste duzu Euskal Herria populazioa zenbatekoa? 40. Zer bururatzen zaizu, latina edo emakume latinoamerikarra esaten badizu? Nobia erotzen zaizu? Bere, mierduna. Zer bururatzen zaizu, Asia esaten badizu? Asia, Japon. Kristianismo arteaz? Inkruz. Musulmana esaten badizu? Ba, pertsona bat, kapotin. Zer bururatzen zaizu, Afrika esaten badizu? Bolo deko pertsona bat. Eguneko zenbatekoa dela uste duzu Euskal Herrian populazioa atzeretara? Eguneko irurogei. Edo emakume latinoamerikarra esaten badizu? Janari janarro bat. Zer bururatzen zaizu, Asia esaten badizu? Elefantea. Kristautasuna esaten badizu? Burutzea. Eta musulmana esaten badizu? Burka. Afrika esaten badizu? Elefante baita. Eguneko zenbatekoa dela uste duzu Euskal Herrian populazio atzerritarra? Hogeia. Hor bat, oso bat. Bai, a ber, me espliko otra vez. Hor dugu, imaginatunia zenei. Eta zuriko. Osa horri bat, sei argazkikin. Bai, eta inbarko zue, taldeko bako talden idazkari bat... Este es boto, es un poeta. Hala, hala, lo que hay temporal. Zurte, periodista... Periodista o dentista? Periodista. Periodista del tema, sí. Hay un trecho ahí. Pamplina, la de Mora Librean, modelo. Zazpi urte ditu, jamaikara. Zer indez, sufritu du, guraso almohan eta, dezuen nia zeitzena. Zer zentuzen? Bronzen. Bujario transexuala da? Si, si. Nortzatu bat gara? Hogeita marra, hogeita mari urtekoa. Eta violinista da, grup gauzo zintu bat. Hogeite iru urte ditu, bailarina da, niu horrelan zen bizitzia. Zorizala urte ditu, Euskal Herrian bizitza eta Bolondresan egiten da. Iatilitzia, hogeita marzte ditu, Euskalduna, lesbiana jarri doala. Bale, berrogeita maiz urte ditu, ama de casa. Maltratada por algo muy natural y muy común, ¿no? Pues no lo sé. Supongo que es una emigrante y ha llegado a un país y se está ganando la vida pues intentando vender la pobre mujer chucherías o golosinas, ¿no? Como las niñas, a ver por qué van a clase con el velo puesto. De las familias que el Papa ha traído a Roma. Edo, dana errepiltza dezela diagata dana, edo... Bueno, zorriztu. Ezer, markatu, bokete xeintzea, eta bai bai, eta motxila txazun, eser izan, eta gizunak gade duzion, pero porkete xeintza zala unio? Eta, ezer, zion, ah, proiak ez da bali urre. Celebraban con euforia su llegada al templo de estancia temporal. Decenas de inmigrantes han sido atendidos por cortes y contusiones en el mismo centro y otros así, otros... Beltzak direla eman diotena paliza hola poliziei, baina beraiek eskapatzen ari da ondo bizitzeko ez. Desan jubilar, onba, aso, kua demande, onba demande de jan, un don de patat, un don de doño, por prepar. Men, onbo, no se pasa. Suma, onbo, no se pasa, da la pipa, onbo, demande sa, de... Alde txan, ez zela, baina egon ikusten da, ba, importantia zeiola, ba,
dituzte gaien ikuspuntua nolakoa da ikusteko. Gaiek esan dute, Europa edo beldur diegula, baina beldur ez da da izan behar. Diagozak, tanola diagozak eta bestean erritatea modetik egitutera, baien ikustura. Zein dira informazio iturriak bat ez da bestean? Hemengoan zaten. Berdina. Lehenengoan, itzerik deuenak dira presentadore eta politikoak. Ez hor mikrofonak dira letra. Latina edo emakume latinoamerikarra esaten badizu. Ba, zinen nigu ez dago pitxana diala eta... Osa, ba, igual, haien ez dertetik gana horretatik gara da, zutza, irabazteko. Osa, ez diala, azkenean, denak baina gara da. Asia esaten badizu. Ba, baliabidean, ba, nintxo dituzte da, eta, baina, ez dertetik gara baina, edo, a ber, ez dut ez dertetik gara baina, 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 zer bururatzen zaizu, kristautasuna esaten badizu? Ba, beste erlijio bat dala, pire eta eskutatik da. Eta musulmana esaten badizu? Ba, pentsatze dobla, guztiak diala, baina azkenean bai guztiak diala, eta eresmetak dut. Zer bururatzen zaizu, Afrika esaten badizu? Ba, berdina. Osea, berdina diala. Batekoa dela uste duzu Euskal Herrian populazio atzerritarra? Berro, eta barra, berro. Bale, ba, eskerrik asko.
zer bururatzen zaizu, latina edo emakume latinoamerikarra esaten badizu? Berdina bururatzen zaiz, berdina. Zer? Janari bitxia, janaka. Asia esaten badizu. Animea. Tristautasuna esaten badizu. Eta musulmana esaten badizu? Burka. Zer bururatzen zaizu, Afrika esaten badizu? Elefantea. Bale, eta bukatzeko, ehuneko zenbatekoa dela uste duzu Euskal Herrian populazio atzerritarra? Hogeia. Zer bururatzen zaizu, latina edo emakume latinoamerikarra esaten badizu? Ba, pertsona bat, azenta dut. Zer bururatzen zaizu, Asia esaten badizu? Eta kristautasuna esaten baditu? Pertsona bat pentsatzen duena eta lehiasuna. Zer bururatzen zaizu musulmana esaten baditu? Pertsona bat bero. Eta Afrika esaten baditu? Pobrezia. Bale, eta bukatzeko, ehuneko zenbatekoa dela uste duzu Euskal Herrian populazioa atzerritarra? Rogei. Vale, va, os ando. Espera, gracias.